Lehen konta oso hori, haitek ezabala gure izeten gauzan diri kontau. Zuk zelan dakizuz kontu honen anak? Bueno, batzu dakit, Santoña negoziela, komentaritxo bat egin baten bati, esan da, gero, batallón de trabajadores, esan dotzut ez da, entzun dira, bueno, kontu gizau gozien, baina ni... Esan nahi dut, zelan izin den prozeso hori, ezta? Konta guztazun, zu belarriz jartzen zendula, ezta? Bai, baina, behitu, ez da ben ezer komentetan, zan horrazuntuen berbait pesta ben egiten dizide, baina, bueno, zepeinen zozer beti esaten da, ezta? Da, guretzut ezatie, bera, hor geldik ez da ben prende izotetan. Da, horrezilik, por ejemplo, esatxutena frentien da jutezila boruen ezera, hori niri ez dozte, hori neuri kuadrilako batxuie kontetan, egun baten igual posi egun zan da, hainke kontetan, da gero berak konten neuri, porque nire gotena zen, igual biharrien,